Donteio parteko atzekaldeko auzoan bizi diren auzokideak aski dela aipatu dute, lo egin ezinik jarraitzen dutela esanez. ETSek Eusko Trenbide sareak ez die jaramonik egiten auzokide hauei eta euren kesa eta erreklamazioak egiten jarraitzen dituztela azpimarratu dute. Babes instituzional falta dagoela diote eta administrazioarekiko auzien bidetik eskaera judizial bikoitza egin behar izan dutela aipatu dute. Gaur egun errekurtso horiek ETSen eta Gernika Lumoko udaletxean aurkeztu direla esanez. Gernikako bizilagun talde bat hemen bildu gara gure lo egiteko eskubidea aldarrikatzeko. Prentsaurreko honetan gure babesgabetasun egoeraren berri eman nahi dizuegu. Udaleko ingurumen zinegotzigoak neurketa akustikoak egin ditu. Eta modu extraofizialean jakin dugunagatik neurketa horiek ETSren jarduera legez kontrakoa dela berresten dute. Hala ere, audiotekek egindako neurketak amaitu zirenetik, hilabete eta erdi igaro den arren, oraindik ez dugu inolako informaziorik jaso udalaren aldetik. Izan ere, ez da inolako jakinarazpenik egin. Ez da gure osasunarekiko kezkarik ere, naiz eta osoko bilkura horretan, kaltetutako bizilagunekin harremanetan jartzeko bide egonkor bat ezartzea onartu egin zen. Baita, ordezkari politikoen eta auzotarren artean batzorde partekatu bat sortzea ere aipatu zen. Baina, guk lo egin ezinik jarraitzen dugu. Gure etxeak larrialdietarako kanpamentu bihurtuta. Korridoretan, aretoan, bainugeletan koltsoiak jarrita eta bar. Babes instituzional falta honen aurrean, 2012tik lo egiteko dugun eskubidearen alde borrokan gabiltzan auzotar talde batek justiziara jo behar izan dugu. Botere publikoek eta batez ere administrazio publikoek eskubide horiek zaintzeko bete beharra dute. Hala ez bada, argi eta garbi urratzen dituzte herritarrekiko bete beharrak. Ekintzaz edo ez egitez, bereziki maila lokalean. Gure osasun eskubidearen alde borrokatzen jarraitzeko asmoa daukagu. Izan ere, lo egin gabe ez dago osasunik. Eta ikusten dozuen moduan, hauze da ETSek 2012tik daukan base logistikoa, plataforma logistikoa, hemendik egiten ditu obra guztiak. Eta orain egia da, Gernikako zati honetan obretan aritu direla, baina edozein obra zati hemendik abiatzen dira. Harriak guztiak ona ekartzen dituzte, harriak hemendik ateratzen dituzte, hemen prestatzen dute, makinaria guztia hemen trenbidetarako hemen daukate material guztia. Taller bat bihurtu dute, bai. Gune hau. Izan ere, gasolina edo gasoilerako kontenedoreak ere hor dituzte. Dana hemendik abiatzen da. Hau, egia da, obra sakonak eta etengabekoa urtarriaren 8an hasi izan. Baina, guk 2012tik daramago hemen problemekin. Eta abenduan, 2023ko abenduan, ETSri gutun bat bidali genion, hainbat auzotarren izenean, eta mesedez, hainbat gauza eskatuz, ezta? Eta honen mugimendua beste leku batera eraman zezaten eskatuz. Eta inolako komunikaziorik ez da egon. Ezerrez, inolako erantzunik. Egia da, aurreko udal zinegotzia ingurumenekoari, Maria Uribe izan zenari, eskutitz pare bat idatzi zizkioten, eta eskutitz pare horietan esan zioten, momenturen baten bazutela asmoa base logistiko hau musikaldera eramateko. Baina hori 2016an izan zen, eta 2024an gaude. Eta udalak eduki ditu bilerak ETSrekin,
Baina ez gaituzte informatu, guk ez dakigu noiz arte egongo garen horrela, ez dakigu noiz arte diren obrak, ez dakigu zenbat gautan egon behar dugun horrela. Izan ere, ETS-ek, hasi ziren obra sakonak, aparte base logistikoa obra Gernikako zati honetan, hasi ziren urtarrilaren 8an. Ba ETS-ek, soilik eta bakarrik jarri ditu kartelak gure portaletan, abizatuz obrak egongo direla eta zarata egongo dela eta parkatzeko zarata hoiengatik, bakarrik ipini digu, maiatzaren 10etik maiatzaren 20ra egongo direla obrak, eta maiatzaren 30etik ekainaren 10era. Bueno, urtarriaren 8tik ez gara gelditu eta jarraitzen dugu. Orduan, ez dakite barre egiten ari diren edo zer. Ez digu kalterik egiten, ohituta gaude, eta oso isilean dabil, trena, gabaz. Hor ez daukagu arazorik. Arazoa da, tailerreko jarduera industrial horrek sortzen duen zarata jasanezina. Eta zer gertatzen da hor? Bai udalak, hasiera baten behintzat, eta bai ETS-ek esaten zuten eurek azpiegitura handiko enpresak ez dutela zertan izan behar licencia de obras. Bale, ados, ez daukazu zetan eskatu behar licencia de obras, baina horrek, hortxe dago trampa ez da, horrek ez da gure esan, zuk legea ez tozune bete behar. Bale, ez tozu zetan eskatu behar lizentziarik, baina zuk legea bete behar duzu, zarata legearena. Eta, klaro, hortxe dago, eurek egiten duten trampa, ez da? Ez dut baimena eskatu behar, bale, baina, bueno, horrek ez dut moten lizentziarik nahi duzuen ilegalitatea egiteko. Hori da. Neurketa akustikoak egiteko tresnak kendu zutenetik. Ez dakigu ezerrez. Extraofizialki bai. Extraofizialki badakigu, orain 2024ko maiatzean egin diren neurketetan, zarataren neurketetan, 21 gauetan edo egin ziren, dezibelioak 75-etik 80-tik gorakoak izan direla une askotan. Baina, konturatzeko zelan daramagun honekin 2012tik, 2016an ere egin ziren, udalak egin zituen Gernikako herrian, hainbat neurketa desberdin, ez da? Eta bat izan zen, hemengo etxalde honetan, ez da? Eta hor ere, neurketa akustikoek, garai hartan ere, eman zuten 80 dezibelitik gorakoak une askotan.